Bueno, egun on guztioi, habiendo quórum suficiente, vamos a dar comienzo al pleno extraordinario de hoy miércoles 28 de noviembre. Antes de empezar con el primer punto del día, informarles que vamos a hacer una prueba piloto para poder hacer el videoacta y poder que todo lo que hablen ustedes a través del micrófono quede directamente grabado y no tener que los administrativos tener que redactarlo. Por lo tanto, aquel que quiera intervenir, por favor, siempre que se acuerde de pulsar el micrófono para que así pueda ser recogido. Vale, pasamos al primer punto del orden del día. Audioacta, me dice, no videoacta. Aprobación provisional del plan de compadrización de los municipios de Lasarte-Oria y Donosti San Sebastián, referidos a los ámbitos A33 Teresategui y las normas subsidiarias de planeamiento de Lasarte-Oria, y AN10 Recalde 2 y Sistema General Viario del Plan General de Ordenación Urbana de Donosti San Sebastián. ¿Alguna formación política quiere intervenir en el debate? Señor Barrio, portavoz de EH Bildu, tiene la palabra. Mila esker, alkata jauna. Hogeita mairu, Teresategi eremuan, Leroy Merlin merkatalgunea handia kokatu ahal izateko udala egiten ari den bateragarritasun planaren aurrean, orain hemen behin-behineko onarpena proposatzen dena, gure ezezko borobilena jasoko du. Aurreko planotan modu sakonean edo sakonagoan argudiatu ditugu gure kontrako arrazoiak eta ez ditugu orain errepikatuko. Agian baten bat bai, baina oro har ez. Esan bai, arrazoietako batzuetan oinarritu genitun bateragarritasun planari uztailan aurkeztu genituen alegazioak. Uztailaren bukaeran, Lasarteko EH Bilduk hainbat alegazio aurkeztu zituen. Aurkeztu zituen beste eragile batzuekin, ez batera, baina beste eragile batzuk ere aurkeztu zituzten beraien alegazioak. Adibide moduan, dendartean, merkatari elkartea, Euskal Herri mailakoa, hainbat talde ekologistak eta hainbat herritar ere. Orain, alegazio horiek guztiak denak atzera bota direnak edo botako dituzuenak. Honen aurrean, hainbat gauza esan behar ditugu. Berriro ere, izugarrizko presa erakusten du PSOE eta EAJak osatutako udal gobernuak. Ez ohiko plenoa deitzean. Bazegoen aukera, abenduko ohiko plenora gaia eramatea, baina ez ohiko bat eginda. Zer dela eta horrenbesteko presa ateragarritasun plana onartzeko? Zergatik beste kasu askotan, eta adibide referentzial, ez dakite referentziala, baina horreko planoan ere horren isla egon zen, Uisten kaleko asfaltadoren kasuan adibidez, ez dago horrenbesteko presarik gauzak egiteko. Nun berez, obra bukatuta egoteko eta entregatuta egoteko epea bukatu da. Baina hor, dirudienez ez dago horrenbeste presa handirik. Orduan galdera da, nun dago Leroy Merlineko proiektuaren interes orokorra? Enpresa multinazional baten interes eta zerbitzura urbanismo a la carta egiten ari da udala, eta ez herritarren zerbitzura. Interes orokorrarena da, hain zuzen, aurkeztu genuen alegazioetako bat. Hemen, lehenesten ari dena da, multinazional handi baten diru interesa. Kitxo, ez dago beste zerarik. Hemen, inoiz berriro inbertituko ez den dirua edo etekina. Eta gero, auskalo, zer nolako trikimailu edo zer nolako ingenieria fiskala eren bidez, paradisu fiskal batean bukatuko dena, ziur. Ez dugu, inun ikusi, udalak ez du egin, inungo azterketa proiektuaren, azterketa prospektio bat, proiektuaren impactu sozioekonomikoa jasoko duena, inungo hausnarketarik proiektuak herriko merkataritza txikian, herriko bizitzan, eragingo diren lanpostu sorrerak edo galeretan, edo haien kalitateaz, epe ertain, lanpostuen kalitateaz, epe ertain eta luzeari begira. Horrelakorik, zero. Ez dugu halako prospekziorik ikusi. Ikusten duguna da, bakarri hori multinazional baten diru gozea. Eta, diru goze aurrean, udalak, venga, alfombra gorria.
Lehen esandako presak eraman da, 2018ko ekainaren 14an, legebiltzarrak onartuzun jarduera ekonomikoei buruzko lurralde sektorekako planaren aldaketa indarrean sartu arte, moratoria bat ezartzeko erabakiaren kontra ari dira PSOE eta EAJ. Legebiltzarrean, erabaki bat hartzen da, eta, presa daukate hori ez betetzeko. Legebiltzarreko akordio horretan, udalerrei saltoki handien inguruan etenaldi bat aplikatzea eskatzen zaie. Horretarako, dagoeneko dauden aukera legalak erabilita. PSOEk eta PNVek presa dute, eta ez dute moratoriarik nahi. Ez dute terziarizazioa, baino ez dakarren eredu honi oztoporik jarri nahi. Ezen, beste ereduak badaude, hortxe ondoan dauzkagu, eta kotxerik ez da hartu behar, nahikoa da paseo jasangarri bat eman eta begi aurrean aurkituko dugu eredu hori. Hor, Mitxelengo lurretan, Usurbilgo lurretan, hori da diferentzia. Hor, Elkar eta Gureak bezalako enpresak kokatuko dira. Hemengo enpresak, 950 lanpostu ekarriko dituztenak, eta etorkizunean gehiago sortuko dituztenak. Helburu sozial argi batekin, kultura eta kulturaren banaketa kasu batean. Ez gaituen integrazio soziala bestean, lan baldintza estable eta duinekin. Lortzen dituzten etekinak hemen berriro inbertituko dituztenak. Hori da eredu bat. Errepidearen bestaldean, pausua ematen baldin badugu, etorkizunean zer topatuko dugu? Lidl, Norauto, low cost, terziarizazioa, enplego ezegonkorra, soldata eskasak, herriko eta inguruko merkataritza txikia birrinduko duena. Hortxe, parez pare, bi ereduak. Kapital Espainiar eta multinazionalaren eredua, eta hemengo ekonomia sozialaren eredua. Garbiago ezin desan, hortxe dago eredua, hortxe egongo da, laizter batean argazkia. Ikuspegi aldatuz, eta gaiaz nolabait aldatuz. Bateragarritasun planaren prozeduran, sekretismo absolutua eman dela esan behar dugu. Bai, legean agertzen direnak formalki bete dira, baina, nik uste horko batean ere esan dugu, baina, kartel gutxi batzuk jarri ziren errekalde inguruan. Kartel esatea, gehi esatea da, lauko horriak, txuri beltzean, inprimatuta, dozen ordenagailuan. Diario Askon jarritako iragarkia, ezen herriko kronikan jarri, logikoa izango litzatekeen, azkenean eragina lasarte horiari etorriko zaio, ez? Ez, kirol horri aldetan, oso ondo. Eta webgunean, ezen bierarako deirik egin, ohartxo bat, bilerroko ohartxo bat, eta kito, hau da, erdi ez, sekretuan. Bai Donostian eta bai Lasarte horian egindako parte hartzearen datuak argigarriak dira. 10 lagun baino gutxiago. Logiko, normala eta lotxagarria. Baina, klaro, alako zabalpenarekin asko da, 10 lagun egotea. Eta horri, gehituz gero, eta beste modu batera esan da. Hori, izan arren, bai Donostian eta bai Lasarte horian egindako hirigintzako aholku kontseiluek ezezkoa eman diote bateragarritasun planari. Bai Lasarte horian, bai Donostian. Beste elementu batzuk, aipatzearren, udalerriko merkatari txikiak ez dira, inongo momentuan kontutan hartuak izan. Inork ez du beraiekin hitz egin, konsultatu, lehen esandakoari lotuta dago. Eta ez da, aztertu hori, merkatalgune handi horrek, izango duen eragina. Indarrean dauden mota ezberdinetako Donostialdeko lurralde sektoreko eta zatikako planek ezartzen dituzten irizpideen aurka doa bateragarritasun plan hau. Lurralde antolaketa mailan ezartzen ari diren irizpideek periferiako merkatalgune handiek hiriko bizitzan merkataritza txikian eta mugikortasunean eragin negatiboa dutela diote. Hori esaten dute, hor dauden mota guztietako lurralde antolaketarako dauden planak eta bar. Oroar, hori kontuetan hartuta, oroar esan dezeko ingurumen eredu jasangarriaren aurkako proiektua dela oain hemen planteatzen dena, bozkatuko dena, eta, segurunik, aurrera egingo duna.
Egindako alegazioen erantzunei dagokionez, aurreko plana okerragoa zela diote. Horrela, dena justifikatuz. Agian, aurrekoa ezen onena izango, baina horrekin ez da ezer justifikatzen. Zeusar egiteko, izan beharko litzateke hobe egiteko. Kontua da, arau subsidiarioak, edozen kasutan, arau subsidiarioak 2005an onartu zirela, ja behin betikoz, eta beraz, lurzoru hori garatzeko 8 urteko epea aspaldi bete dela. Horrek esan edu ez dagoela indemnizaziorik eskatzeko eskubiderik eta hortaz, oraindik kolonizatu gabe dagoen lursaila bere horretan utzi daiteke. Plan orokorraren idazketa kontratatuta dago eta aukera paregabea da lursail hori desklasifikatzeko eta behar bezalako lurraldearen antolaketa eragiteko. Noski horretarako aplikatu behar da lehen esan duguna moratoria eta bar, ezinbesteko baldintza, bestela jai. Erabili duten beste argudio bat, esan edote hori alegazioen emandako erantzunean, zera da. Bertan, egiten ez bada, inguruko udalerriren batean egingo dutela. Hoixe da argumentazioa, askotan entzun ezan dugu, ez? Argi dago, alderdi politiko berbere gobernatzen dutela Donostialdean, behintzat, leku gehienetan, eta indar handia daukate, eta oro har herrialde historikoan. Ez bakarrik Donostialdean, baizik eta, Gipuzkoan, labur esan da. Beraz, ez du zentzurik horrelako argumentaziorik erabiltzea. Borondate politikoa baldin badago, alderdi hoien, bai Gipuzkoan eta bai Donostialdean, modu nagusienean, gobernatzen duten alderdien borondate politikoa baldin badago, posible da. Bestetik, Donostialdeko lurralde zatikako planak dioenez, lasarte horiak jarduera ekonomikoetarako kalifikatutako lurzorua nahikoa baino gehiago da. Eta, beraz, ez legoke inongo arazorik deskalsifikatzeko. Hau, gutxi ez balitz, Zubietako mendietan, 80 hektaria sailkatu zituen Donostiako plan orokorrak. Horregatik guztiaren gatik, eta lehen esan dugun, hasieran esan dugun bezala, bateragarritasun planaren behineko onarpenaren kontra, bozkatuko dugu, proiektu hau, lasarte horia bizi, aktibo eta koordinatu baten kontra doalako. Eta, esan, bukatzeko, lasarte horiako EH Bilduk, itxurakeria guztien gainetik, herriko merkataritza txikiaren alde eta defentsan jarrituko dugula beti. Hoxe. Mi esker Barriona, Valdivia jauna zure da hitza. Eskerrik asko. Primero, para empezar, decir que el plan de compatibilización es obligatorio independientemente de lo que se planteara en el ámbito. O sea, que ustedes van a votar en contra del plan de compatibilización, pero que el propio plan tenía que venir aquí y no tiene ningún sentido que estar en contra de ese plan de compatibilización. Primero, porque desde la izquierda abertzale, ya en su día, cuando se hizo el plan parcial que está vigente hoy en día, se votó a favor de esa zona de Teresategui. Es decir, estaban en contra del Teresategui grande, pero estaban a favor del Teresategui pequeño. El señor Champi Bastarrica, cuando estaba en EV, votaba a favor y estaba a favor de ese desarrollo. Un desarrollo que tenía bastante más edificabilidad para superficies comerciales, tenía una accesibilidad peor y tenía la regulación de tráficos bastante peor. Con el plan de compatibilización que traemos hoy al Pleno se reduce esa superficie comercial, la accesibilidad se mejora bastante de peatonal en el ámbito de la zona y los tráficos se mejoran porque se plantean un vial de salida y otro de entrada que antes no se planteaba. Aparte, el anterior plan parcial planteaba 4 torres bastante más altas que las que el edificio que se plantea ahora y tienen bastante menor impacto visual que el que tenía el plan parcial. Vuelvo a repetir que está vigente hoy en día tal y como está. Ya sé que no le gusta que le diga, pero es que es verdad. Si no se hace en Teresategui este desarrollo, se va a hacer en Belartza.
O sea, ha habido presiones desde el Ayuntamiento de San Sebastián a la empresa para que no desarrollara en la Sarteoria, para que se desarrollase en Belarcha, con exactamente la misma afección para el gobierno, para el comercio local que si les hace en Teresadegui. Luego, aparte, el comercio local, creo que somos el municipio que más subvenciones da a una asociación de comerciantes, y el Ayuntamiento ya ha demostrado sobradamente cómo está a favor del comercio local, cómo lo subvenciona y cómo participa en todas las iniciativas que tiene la Asociación de Comerciantes de Aterpea. Por otro lado, habla del proceso participativo. Ya se ha hecho un proceso participativo. Dice que ha sido con un secretismo total. Si quiere le pongo un ejemplo. El proceso participativo para la modificación del Parque de la Libertad, con toda la publicidad del mundo, con toda la comunicación que ustedes puedan pretender que es la idónea, ha tenido 7 personas en los talleres presenciales. 7 personas. O sea que al final lo que tiene que haber es una cultura de la participación. De todas formas, la participación la tiene que hacer el promotor, la ha hecho, ha cumplido la legalidad y la ha publicitado en el medio con mayor difusión de la Sarteoria, o sea, el más leído, que es el Diario Vasco. Y luego también que no sé por qué esa vara de medir. Cuando Bildu o la izquierda abertzale en general desarrolla zonas comerciales como esta, o comercial, o todavía con más impacto en los municipios que gobierna, no sé si piensa en todo lo que está diciendo usted, Pablo, aquí hoy. Porque en Oyarzún aprobó el Leroy Merlin con todo y ahí el comercio local no sufre. En fin. No sé, no tengo nada más que decir, realmente. Mila esker, Valdivia jauna, Barrio jauna, zurea da hitza. Bai, mila esker, Alkate jauna. Bueno, a ber, ulertzen dugun eta gure diskursoaren mamia hartzen dugun. Hemen, arazo ez da bateragarritasun plan bat egitea edo ez. Segun, eta zertarako. Hemen sakoneko arazoa, eta nik uste dut, saiatu naiz behintzat, edo saiatu gara nahiko argi uzten, da, ze eredua nahi dugun, ez bakarrik Lasarteoriaren txatzea, gaur egun eraginak dira asko zabalagoak, baina, bueno, ze eredu industrializazion edo ekonomiaren ikuspegitik, ze eredua nahi dugun. Eta, hor, esan dugu, terciarizazioa, bale? Sakonkortasuna, lanpostu eskaxak, eragin oso handia, ez bakarrik Lasartean edo, oroar, bere inguru sozioekonomikoan, eta bar. Hori da arazoa, hori da sakoneko arazoa da. Horren aurrean, bai Lasarteoriako udalak, eta horra aipatu da, Donostiako kasua ere bai, borondate politiko baldin dago, eta hori da, aurpegiratzen duguna, ez bateragarritasun plana egitea edo ez, baizik eta borondate politikoa baldin badago, eta legebiltzarreko ebazpena aipatu dugu, erabil daiteke moratoria bat ezartzeko eta dauden hausnarketa bat egiteko, ze motako eredu nahi dugu, zer nahi dugun, karo, hemen, oain plantatzen den Leroy Merlineko arazoa, edo eztabaida, edo ez da bakarrik Leroy Merlin, ez da bakarrik Michelin inguruko Lidl, da, hemendik mugaraino, Iruneraino, planteatzen den makro, hiper, ez dakit, merkatalgune handia. Hori da, nolabait eztabaidan dagoena. Orduan, horren gainean eztabaida egin dezagun. Badakigu ze arazoak eta ze mugak eta ze baldintzak egon daitezken. Ze besteak beste, plan orokorrak eta hor daude. Hori da plantatzen duguna. Har dezagun, denbora bat, bai lurraldeko antolamentuaren planak aldatzeko beste irizpide batzuekin eta kasuan kasuko plan orokorrak ere bai. Hori da bidea. Klaro, horretarako behar da borondatea. Eta, oain, bateragarritasun plan hau ona ekartzean, hori da faltan botatzen duguna. Hor, beste lehen aipatu dudan, ez dakit, hor gureak jartzen baldin bada,
Ez dugu inon garozeri jarriko bateragarritasun planari. Eredu hori, gure ustez, oso beharrezkoa da gainera inkluso. Eta integrazio soziala ere, bai. A ver, es que, en fin, bueno, vale, oso ezkerreko ikuspegia, vale, oso ondo. Ez gaituak, hor txokora, vale, hori da zuen eredua. Claro, multinazionalek ez dute nahi horrelako jenderik, ez dira hain produktiboak. Vale, en fin, definizio ideologikoa erabatekoa, vale. Hain zuzen, eta berriro, bi ereduetara, herri bizi, herri kohesionatua, herri integratzailea. Nun, herritar guztiek, gaitasun batzuekin edo beste batzuekin bere lekua izango dutena. Orduan, konparatzea gureak bezalako proiektu bat, kasu honetan Leroy Merlin batekin, bueno, bale, ez dakit, libre da, konparaketak guztiak libreak dira, baina gure ustez, en fin, bueno, ez dira egokiek. Guztiz, lekuz kanpo daudela. Orduan, bueno, alde batetik hori. Gero, esan da, bueno, bestela, Belartzara edo Donostia eta bar. Bueno, gauza bera, ez, Donostian, nor dago gobernuan? PNV-PSOE, ez? Bueno, hortxe, erantzuna hor dago, ez da gehiago sakondu behar. Prozesu partizipatiboak eta bar, dauden arazoak eta bar, eta esan dezu, bueno, askatasunan plazaren lanketan eta, bueno, claro, es que prozesu partizipatiboak garbi dago eta horretan ados gaude, osea, ez dago kultura, ez dago ohitura, hori landu behar da, eta emaitzak ez dira ikusiko egun batetik bestera. Horretan ados gaude, oinarrizko abiapuntu horretan ados gaude, ez dago inongo eztabaidarik. Baina, egoera horri, kultura falta horri, segun eta nola egiten diozun aurre, noski, emaitza ezberdinak dira. Eta horretan, eta oroar, nabarmena, eta ez dakit pleno guztietan, baina gehienetan agertzen da, ez? Parte hartzarekiko dugun, diferentzia edo aldea, edo desadostasuna azkenean. Baina, bueno, adibide bat, tximistarretako parkean egin zena. Bon, hor, lanketa egin zen, eta hor, herritarren parte hartzea, bueno, txukuna izan zen. Antxordoki jaunak esango zuen moduan, txukuna. Nahiko genuke gehiago, dudik gabe, baina, bueno, egin zen. Karo, horretarako behar da baliabide personalak eta materialak hori lan egiteko. Ze bestela, zinegotziaren borondate honaren esku garatzen baldin bada, eta ez dut zelantzan jartzen, zinegotziaren borondate hona, baina hemen Superman ez gara ino. Orduan, horretarako behar da, horretan ari diren personak, trebatuak diren personak, hori lantzeko, prozesuak ondo lantzeko, denbora emateko, hori baliabideak eta esfortzua jarriko dituztenak, horretarako. Karo, ez dago hori. Horregatik, emaitzak, eskasek dira. Beste modu batera egin da, kristionak izango zirela, segurazko, oaindik ez. Baina, hobeak bai. Eta gero, hori, emandako prozesuaren zea, diare boskan agertu zela, esan dugu, osea, kirol zeatan, ez? Bueno, bale, ez da, ez dakit, lasarten izango duen eragina, hori, prozesu baten, edo, zera, ez, proiektu baten, azalpena edo agertzeko leku ikusgarriena. Ez, hori, guretzat garbi dago. Eta, hain zuzen, horretan jokatzen duenak, oso garbi dauka, saltzen duen merkantzia ez dela oso salgarria. Ze salgarria izango balitz, agertuko zen jarriko zuen anunzio bat Diario Baskoko lehenengo azalean. Ikusteko, bera, gu ondo ari gara, lasarte horretarren, merkatari txikiaren alde, eta bar, ari gara. Modu horretan nengo zute, eta arro egongo ziren prozesu partartze bat egiteagatik. Ez dut horrela egiten. Alden diskretonean, osea, legeak eskatzen ditun formalismo minimoenak beteta, eta betetzen dut, eta orduan, klaro, alegazioetan esaten dute. Bueno, bai, eske, klaro, parte hartzea ez dakiz zer, baina ondo dago, osea, legeak eskatzen duena betetzen du, gale, ados, baina legearen, hori askotan esaten da ez, espirituari trampa eginda, letrari kasu eginda, baina espirituari trampa eginda. Azkenean zergatik, lehen esan dudanagatik, oso konstientek dira, eta zarete, saltzen duzuen merkantzia, eskasea dela, txarra dela lasarte horretarrentzat. Eta, bueno, gero Bildukoak egindakoa, eta, bale, edo historikoki Ezker Abertzalea, edo ez dakit, edo Txenpi jauna, edo ez dakit zer. Bueno, ikasten ari gara. Eta egindako txarretik
ikasten dugu. Eta saiatzen gara, gauzak berbideratzen, eta lehenengo adibidera bueltatuko naiz. Usurbil, Michelin inguruko horretako lurroiek. Bueno, Usurbilen, bere momentuan, Urbil jarri zuten hor, eta Usurbil moduan, Oiartzunen eta hainbat lekutan, ez? Bueno, momentu batean, ematen zuen eredu hori, merkataritzaren eredu hori, bueno, balio batzuk bazitula, ikusi dugu ondorioak, eta oain Usurbilgoek ez dute jarri hor eremu horretan Lidl bat, ez? Jarri dituzte, lehen esan ditugunak, gureak, elkar. Eta Usurbilen, ari dira, nahiko horretatu adokate, plan orokorraren idazketan. Eta, klaro, hor, segun ze irizpide jartzen dituzun, eredu bat bultzatzen duzu edo ez. Eta jarri dituzten irizpideen arabera, hain zuzen, oain, Michelingo eremu horretan, ikusi dugun bidetik doa. Gure kezka eta gure eskaera batez ere, da, Lasarten aukera daukagu, alako zedozer egiteko, konpondu daitekena konpontzeko, badakigu gauza batzuk betirako apurtuta daudela. Baina plan orokor batean sartuko gara, mesedez, irizpideak jartzerakoan eta gero hori implementatzerakoan, edo hori, plan orokorraren idazketan prozesuan, beste irizpide batzuk, alde batetik, beste irizpide batzuen alde egin, hori batetik, eta gero bestetik, herritar, eragile eta guztiekin konpartitu eta horretan laguntzeko gonbidatu. Eta ez bakarrik hirigintzako aholku batzorde formal hori praktikan eragin gutxi duena. Baizik eta benetako lanketa batekin, horretarako lehengora bueltatzen gara, ez? Behar dira personak, behar da denbora, behar da esfortzua, gauza horiek sozializatzeko herritarren gara eramateko. Are gehiago, hau bezalako gai batean, berez, nahiko zaila, nahiko aridoa dena. Mila esker. Mila esker, Barrio jauna, Valdivia jauna, zure da hitza. ¿De verdad considera EH Bildu política de izquierdas que se implante una empresa como Gureak en Usurbil como ejemplo de política de izquierdas? O sea, yo creo que también tiene que plantear desde la izquierda qué es lo que se tiene que buscar en las condiciones de los trabajadores. Eso para empezar. Luego, no nos mareen ya de a veces sí, a veces no. Resulta que en unas épocas se vota a favor del desarrollo de este ámbito, ahora vienen que no. Primero que estaban a favor de desarrollos como Urbil, en la zona luego en Oiartzun, en la zona de Leroy Merlin y de Carrefour, y como ahora resulta que ya, según ustedes, están aprendiendo y van a cambiar, no vaya a ser que donde ustedes, cuando han gobernado, han dado permiso para que se implanten esas superficies, ahora pues parece que si se implantan más, corren peligro las que ustedes han aceptado y han permitido. Yo les pido también pues, una coherencia política también a lo largo del tiempo. Y nosotros también aprendemos. Y como ustedes dicen que están aprendiendo, nosotros también. Y desde luego estamos aprendiendo a que no podemos dejar pasar posibilidades, oportunidades como hicieron pasar ustedes cuando estaban gobernando. O sea que en eso también estamos aprendiendo nosotros. Y coherencia les pido, simplemente. Mila esker, Valdivia jauna. Habiendo terminado el turno de debate, paso a dar lectura del dictamen de la Comisión de Urbanismo, Obras y Medio Ambiente, que dice así. Con 9 votos a favor de la aprobación provisional, 7 del Partido Socialista y 2 de AJPNV, 4 votos en contra de EH Bildu y 1,5 abstenciones de Aldu Lasarte Oria Puede, se propone la aprobación provisional del Plan de Compatibilización de los municipios de Lasarte Oria y Donosti San Sebastián. Pasamos a votación. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? ¿Abstenciones? Pues con 9 votos a favor, 3 votos en contra y 3 abstenciones, queda aprobado la aprobación provisional del Plan de Compatibilización de los municipios de Lasarte Oria y Donosti San Sebastián. ¿Alguna formación política que haya intervenido en el debate quiere hacer explicación de voto?
Pasamos, bueno, antes hacer una aclaración de una acusación que se ha hecho por parte del portavoz de H. Bildu. La urgencia del pleno extraordinario no es por este punto que ustedes planteaban. La urgencia viene por este segundo, que es el que viene ahora, la modificación del convenio con Promociones Lanondo, ya que si no se aprueba esa modificación, no se pueden escriturar las viviendas de Lanondo ante el notario. Por lo tanto, como esto es algo urgente que tenemos que hacer para poderlas escriturar cuanto antes y pasen a ser propiedad municipal, pues ha aprovechado para meter la declaración institucional en favor del euskera, que es el día 3 de diciembre, como ustedes saben, y este punto que también estaba ya pasado por la Comisión de Urbanismo. Pasamos, como os digo, al segundo punto del orden del día, la modificación del convenio urbanístico del día 4 de julio del 2016, suscrito entre Promociones Lanondo Construcciones Marizcurrena S.L. y el Ayuntamiento de la Sar Teoria, relativo a una permuta de bienes de las citadas mercantiles por bienes propiedad del Ayuntamiento de la Sar Teoria. ¿Alguna formación política que quiera intervenir en el asunto? Bueno, han recibido todas las explicaciones oportunas en la Comisión de Urbanismo y Obras y Medio Ambiente y paso a dar lectura del dictamen de la Comisión, que dice así: con 9 votos a favor de la modificación del convenio, 7 del Partido Socialista y 2 de AJPNV y 5,5 abstenciones, 4 de H. Bildu y 1,5 de Aldun Lasar Teoria Puede, se propone la aprobación de la modificación del convenio urbanístico entre Promociones Lanondo y Construcciones Marizcurrena y el Ayuntamiento de la Sar Teoria. Pasamos entonces a votación. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? ¿Abstenciones? Con 8 votos a favor, ningún voto en contra y 7 abstenciones, queda aprobado la modificación del convenio entre Construcciones Marizcurrena y Promociones Lanondo y el Ayuntamiento de la Sar Teoria. ¿Alguna formación quiere hacer explicación de voto? Pasamos al último punto, la declaración institucional del Día Internacional del Euskera. Todos a ustedes le han llegado. La propuesta de alcaldía es la aprobación de la declaración institucional presentada por UDEL, que dice así: Bizi pres, alase datorkigu euskara bere aurtengo nazioarteko egunean, eta alase doa etorkizunerantz. Mingainean, pantailean, oinetan bizi-bizi, zeharnitarako pres. Etxean bizi, kalean bezala, bizi eskolako jolastokian, ikasgelan bezala, latokian bizi-bizi, lagunarteko solasaldietan bezala. Bizi-bizi osagilearen nean saltokian bezala. Zuzeneko harremanetan bizi-bizi virtualetan bezala. Bizi-bizi kirolean, liburuetan eta zineman bezala. Prest gaudelako gu euskal herritar gehienok hori horrela izan dadin. Prest gaudelako euskarari gure hitzen egoak eskaintzeko ahotik belarrira, bihotzetik bihotzera, urrutik urrura, hegaldan dadin samur bezain indartsu. Dakiguna dakigula, mintzatzen ez dena baita euskaraz eskaz bakarra. Prest gaude eta gogotsu euskaraz gure ahoan bizi-bizi dantza egin dezan. Gogotsu gaude eta prest gure belarrietan atseginez onartzeko euskararen soinua. Dakiguna dakigula entzuten ez dena baita euskarara kaskar bakarra. Prest gaudelako eta ezin gogotsuago euskaraz ere gero eta gehiago bizitzeko, ingurune guztietan, eginkizun orotan, natural, bizi-bizi. Euskaliztunok horretarako egin behar dugun urratsa ez da txikia, ez erraza. Borondate aktibo eskatzen digu. Erosotekieriari izkin egitea eskatzen digu, sakon errotutako ohiturak aldatzea eskatzen digu. Kontzientzia ahalegin sendoa eskatzen digu. Euskaraz ere herritar izateko aukera egin eskatzen digu. Eta eskatzen digu batez ere euskaldun izatik, euskaldun bizitzera doan tartea gainditzeko jokoa eraktiboa eta etengabea.
Euskararen erabileran egin beharreko urratz erabilkagarri hau zinez da gizarte eraldaketa zabal, sakona, neurri historiko duena, gure gizartearen bilakabidean mugarri izan dena. Eta neurre horretako aldaketa guztien antzera, adostasuna du elikagai nagusi, prestasun eta prestasunarekin batera. Euskararen gizartea, gizartearen euskara. Adostasuna eta batasuna dira, beraz bidea euskarak batura behar duelako, ez kenketa. Biderketa behar du, ez zatiketa. Herri aginteak, gizarteak bere dinamika propiotik sorturiko erakundeak, herritar guztiok eta gutariko bakoitza. Denok gara, aldi berean, euskararen erabilera eraginkortasunez areagotzeak ezinbestekoa duen adostasun zibil zabalaren osagai eta erabile. Aldi berean gara bezala haren onuradun eta bultzatzaile, bidetzaile eta babesle. Baina aktibotasuna, praktikotasuna da adostasun horren osagarri nahitaezkoa. Azki ez delako, honezkero, aldarrikapen utxen linboa galtzen ari diren asko arraditasunak plazaratzea. Atzen utzi behar dugulako beste inor euskararen alde egin lezakeenaren zain egotera. Lorgarri delako erabat euskararen erabilera hazkunde inarokorgarren bidean jartzea baldin eta herritar bakoitzak euskarara eztabainetara eramateko bere erabaki pertsonala gauzatzen badu hori eta ez besterik aldelako azken finean gizartearen helburu kolektiboa. Aukera pertsonal ugariren batura. Eta egingo dugu munduari euskaraz ere helduz, euskararentzat belarri zein gogora pres izanez, euskara ozen idatziz, bizi eskainiz, euskara eguneroko bizitza aberastu dezan, eguneroko bizitzak euskararen bete dezan. Elkarrekin, elkarganarako errespetu osoz, elkargandik adorea jasoz, elkarri euskaraz eskainiz, euskara bizi indarrez sendoagotuz, bizi pres egunero delako euskararen aldia. Norbait hitz egin nahi du? Señora Estitxu Alkorta. Ez argitzeko bakarrik, esan dezu eudelek onartutako dokumentua da, eta ez eudelek bakarrik. Hau da, AKOBan edo Herri Administrazioko Koordinazioko Batzordean onartutako dokumentua, eta bertan daude eudel, dago UEMA, 3 aldundiak, 3 hiriburuak eta asko jaurlaritza. Bai, hori aklaratu nahi nuen, ez dela bakarrik eudelek onartutakoa, baizik administrazio publiko guztik. Hemos traído, como ustedes saben, siempre, además fue un debate del pleno anterior, que traemos aquellas declaraciones que aprueban UDEL porque entendemos que tienen un consenso mayor. Y por eso ha sido el traer esta propuesta también hoy con la declaración para el próximo día 3 de diciembre. Pasamos entonces a la votación. Aldeco Boscat. Kontraboko Boscat. Abstentzioak. Ai, que has votado, perdón. Alde markatu. Aho batez onartzen da. Eta listo, mila esker guztiei etortzeagatik.